Cocha.info. Zerrenda bakarra da, momentu honetan asmatu dutela, asmatu zuten funtzion publikan dozente izateko espezialitateaz gain egin dutela beste banaketa, eta da hizkuntza. Beste lekutan da espezialitate, nik espezialista baldin banaiz matematiketan, filosofietan, aurkezten naiz oposizio batetara, eta gainditzen baldin badut, gero profila edo beharren arabera, hizkuntz beharren arabera, aukera izango dut, nik baldin badut errekizito edo profil hori euskarena hautatzeko, bata edo bestea. Hori edo zein lekutan, Nafarroan ezik eta Nafarroko hezkuntza arloan ezik. Orduan guk esaten duguna da, espezialitateak direla legalki existitzen direnak, eta egin duten asmakizun hori hizkuntzarena, hori baztertzeko sektore bat besterik ez dela. Guk aldarrikatzen duguna da, ezberdintasun hori gainditzea, eta izatea bakarra, espezialitate bakarra, eta gero norberaren profilaren araberako hautatu izatea. Izan daiteke erderaz, gehi euskera, edo izan daiteke erdera euskera gehi ingelera, edo erdera euskera gehi alemaniarra, eta bar. Profilaren eta plaza bakoitzaren profilaren araberako hautatu izatea.